Kaixo, ekialde hurbileko gatazka nabaritzen hasi da euskal ekonomian. Inflazioak indartsu egiten du gora, batez ere erregaiek eta garraioak bultzatuta. Hala ere, azpiko inflazioa 3% baino ez da igo, eta datu hori erlatiboki mantentzen dena familien egunerokotasunari benetan eragiten diona da. Nazioarteko testuinguruaren eragina agerikoa da, baina oraingoz gure ekonomiaren tonu orokorra ez da aldatzen. Lehen hiruhilekoa barne produktu gordinaren urte arteko 2,2rekin itxi zen. Tonu on hori lan merkatuan ere oinarritzen da. Langabeziak behera egin eta afiliazioak goraka jarraitzen du. Batez ere, atzerriko afiliazioa nabarmentzen da, maximo historikoekin. Joan ohi diren baino goi mailako tituludun gehiago erakartzen ditu Euskadik. Labur bilduz, inflazioa kontrolpean dago, ekonomia hazten ari da eta enpleguak erantzuten du. Hau da gure ekonomiaren gaurkotasuna, datorren hilean ekonomia dida batean ikusiko dugu elkar. Agur! Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria.